Aditz izenaren dantzalekuan gaude, adiskideak. Dantzaleku honetako dantzariak, aditzak dira denak, baina dantzalekura sartu aurretik, izen bihurtu dira. Kontuz ibili beraz, aditz hauek izen bihurturik, izen sintagmaren barruan kokatzen baitira. Aditz izena, izena berak adierazten duen bezala, izen bihurtutako aditza dugu. Eta esperokoa zenez, izaera bikoitza du. Alde batetik izena da, baina bestetik aditzaren zenbait ezaugarri ere gordetzen ditu. Izan ere, aditza izen bihurtzean, perpaus osoa izen sintagma bihurtzen dugu nolabait. Liburua hartu dut. Anderren etxean dagoen gizonari eramateko hartu dut. Bigarren adibidean, aditza izen bihurtzean, perpaus osoa bihurtu dugu izen. Anderren etxean dagoen bisitariari eramateko perpausak izen funtzioa betetzen du. Aditz izena eratzeko, nahikoa da aditz oinari tze eranstea. Aditz izena, izena den aldetik, norantz eta norentzat kasuetan izan ezik, gainerakoetan deklinatu egin daiteke. Perpausaren objektu zuzena nor kasuan doa beti. Hala ere, aditza izen bihurtzen bada, euskalkien arabera bi eratara jokatu ohi da. Mendebaldeko euskalkietan nor kasua erabili ohi da, eta ekialdekoetan noren kasua. Jon pozteko egin dut. Jonen pozteko egin dut. Eskuak berotzetik nator. Eskuen berotzetik nator. Aita ikustera noa. Aitaren ikustera noa. Partizipioa ere izen gisa erabil daiteke. Kasu horretan, perpausak ekintza burutua adieraziko du, eta inbatetan izanek lagundurik joan ohi da. Azkar ibiltzeagatik apurtu zait. Azkar ibili da. Azkar ibili izanagatik apurtu zait. Azkar ibili zen. Pena handia ematen dit antzerkira ez joateak. Ez doa antzerkira. Pena handia ematen dit antzerkira joan ez izanak. Ez da antzerkira joan.